Gizaker enpresak udal azterlana egin du Bermeoko udalarentzat, zenbait udalgairen irismena eta ezagutzeko helburuarekin. Laginerako guztira telefono bidezko 400 elkarrizketa egin zitzaizkien kostaldeko udalerrian bizi diren 18 urtetik gorako pertsonei, 2020ko abenduaren 3tik 9 bitartean. Elkarrizketaren batez besteko iraupena 14,49 minutukoa izan zen. Txosten honen arabera, bermeotarrek 10etik 8,16rekin baloratzen dute Bermeo bizitzeko leku moduan eta gehienek Bermeo bizitzeko leku segurua 86,8 eta erosoa 86,8 dela uste dute. Udalerriaren bilakaerari buruzko pertzepzioari dagokionez positiboa da azterketa honen arabera. Izan ere 37 uste du Bermeok hobera egin duela, 40 uste du berdin jarraitzen duela eta 19,8 inboluzioa dagoela uste du. Herritarrek hauteman dituzten arazo nagusiak langabezia 12,5, aparkalekua 10,5 eta garbitasuna 7. Inkestan aztertu den beste gaietako bat hurrengo hilabetetarako lehentasunak izan dira. Horien artean hauek nabarmentzen dira. Garbitasuna 20,8, gizarte babesa 10,10, mendekotasuna duten adineko pertsonen arreta 9,8 eta tokiko merkataritzaren sustapena 9,9. Bestalde, herritarrek 10etik 6,5 puntu baino gehiagorekin baloratzen dute udalerrian azken urtean abian jarritako ekimen kopurua eta hauek dira onarpen maila altuena jaso dutenak. Mugimen txartela martxan jarri izana 7,83. Martillo moia bainurako gunea egokitu izana 7,79. Udako sinema martxan jarri izana 7,79. Eta edukiontzi berriak instalatu izana 7,34. Udal zerbitzuei dagokionez hauek nabarmentzen dira. 10etik 7,5 baino balorazio altuagoarekin. Herritarrentzako beraz arreta bulegoak 7,83ko puntuazioa. Udalegoitzak 7,79. Bermibus zerbitzua 7,76rekin baloratu da. Udal musika eskola 7,58. Pandemiaren garaian abian jarritako ekimenei dagokionez gehienek batez beste 7tik gorako nota lortu dute. Nabarmentzekoak dira bakarrik bizi diren adinekoi laguntzeko zerbitzua 7,78, krisiak gehien kaltetutako sektorei laguntzeko Nik Berme On kanpaina 7,20 eta gune publikoa garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzu bereziak 7,10. Bermeoko udal azterlanak jasotzen duenez, bermeotarrek udalari eta haren kudeaketari buruz duten pertzepzioa positiboa da. Eta 10etik 6,10ko nota lortu du udalak. Alkateak 6,71 eta gobernu talde berriak 6,29 onarpen maila handia jaso dute. Bestalde, udalak eta Eusko Jaurlaritzak 6,71 eta 6,75 puntuko balorazioa jaso dute. Urrenez urren 0,10 puntu bitarteko eskalan, estatuko gobernuak berriz 5,25 puntuko balorazioa lortu du. Txostenak koronavirusari buruzko 3. eta azken atal espezifikoa jasotzen du, hortik ondorioztatzen da bermeotar gehienek 85,8 zentzuzko ikusten dutela euren etxeetan berriro konfinatzea kutsatzeak gaindituz gero, eta 56,3rentzat agintariak bigunegiak izaten ari direla arauak betetzen ez dituzten isunekin edo zigorrekin. Hildo horretan, 69,8 egokitzat joko luke udaltzainek zaintza areagotzea, maskara erabiltzeko eta gizartean urruntzeko arauak betetzeko. Bermeoko udal azterlanetik ondorioztatzen da, baita ere Bermeoko herritarren iritziz, arauak betetzen ez dituzten biztanleen tasa 10% ingurukoa izango litzatekela eta ez betetzen 29,8koa izango litzatekela udalerriko gazteen artean. Hala ere, Bermeoko herritarrek ez dituzte modu berezian urratzen koronavirusaren aurkako arauak beste udalerri batzuetako portaerekin alderatuta eta erantzunkizun soziala nabarmentze da. Herritarrak direlako kutsatzeak saihesteko ardura nagusia dutenak, 67,8. Virusak tokiko ekonomian duen eraginari dagokionez, badirudi Bermeoko saltoki txikiek ostalaritzak baino gutxiago jasan dutela COVID-19aren inpaktua. Izan ere, 61,8 dio lehen bezala kontsumitzen dutela eta are gehiago 20 tokiko dendetan lehen baino gehiago edo askoz gehiago kontsumitzen dutela. Hildo horretan, elkarrizketatuei galdetu zaie ea pintxoen
Tabernetan etxez-etxeko zerbitzua jartzeko aukerarik ikusten duten eta gehienek 55% ez dute alternatiba hori bideragarritzat jotzen kontsumorako. 31%k ideia ona dela uste du.